bizian Luffy One Piece altxorraren bila. Ziztu bizian zoro hau sarta du bere ondoan. Elkarlanean beteko dute beren ametsa. Luffy zango da pirata guztien erregea. Nami da xarmantena, Usopp sudur luzea, Zoro ezpataria, Sanji sukaldaria, pirata talde burua, piratarik ausartena, Luffy gaztea da. Ziztu bizian One Piece altxorraren bila doaz, Ziztu bizian uarte misterio txura doaz. Elkarlanean beteko dute bai helburua, eta azkenean beteko dute beren ametsa.